Gitarrarekin konposatzen dut normalean. Gitarrista naiz, niretzako abia puntua izaten da improvisazioa. Nire ustez, musikan improvisazioa oso garrantzitsua da. Nire kasuan hortikan jaiotzen direlako kantuak eta musikak, ez? Jolasan zaudela, aurkitzen alduzu akorde segida bat. Gustatzen zaizula. Eta erraten duzu, akorde segida hau, gustatu zait. Eta horren gainean, normalean, tarareatzen hasten naiz edo erdi inglesaz abesten. Euskaran, produktuetaz eta ari bagara ez, gehiago literaturaz aritzen garela, bertsolaritza eta badaude beste batzuk, baina musika mundua ez dugu ohiturarik izan, ez? Idazleak etorri dira, bereien sortzen prozesuaren inguruan aritu dira, baina musika entzuzutenean musikaria, egia da, bereien erantzuna izan dela osona eta jakimina zutela. Perfektu soinua. Hasten naiz letra pentsatzen, batzutan ere erabiltzen ditut gustoko ditudan poemak, irakurri ditudan poema batzuk, gustoko ditut eta batzutan ikusten baldin badute hori musikalidade bat edo, gordetzen ditut eta batzutan hori daukaten melodia horreri gehitzen diot eta pixka bat hori izaten da lan egiteko modua. Indantza ezin ikas arindantza irabazleen doinuekin soinu perfektutuekin mahats zapan trakets dantzan ezin ikas arindantza. Horixe pixka bat nire metodoa. Ez diot ematen garrantzi gehiago musikari edo hitzari, baina argi dut nire abia puntua izaten dela ia beti musika. Ikasi dugu musika espezial dela, eta oraindik oso argi ez dugunok gure bizitzan zer egin behar dugun, asko lagundu digu. Oso esperientzia ona izan da, desberdina. Normalen ez dira gauza hauek egiten, eta oso gustoko izan dugu. Euria didu jendia, laster doa terpearen bila. Euria didu jendia. Momentu batean iristen da, non ikusten duten, badituztela 10-15 ideia, batzuk ja kantu bihurtu direla, beste batzuk hor kantu izateko itxura dutenak, baina ikusten dut, beraien artean igual erlazio bat eukitzen aldutela eta igual disko bat osatzen aldutela kantu horiek, ez? Ni ez naiz bustitzen babes bat kantuak euki behar ditut denak eginak hitzekin eta erran bezala egin ditut disko batzuk gehiago gitarra hutsa eta ahotsarekin eta gero instrumentu batzuk gehituta, baina azken urtetan nago gehiago rockeroagoa edo eta nahi dut talde soinu bat lortu, orduan horretarako behar ditut musikariak eta zorionez nire herrian badire musikari profesionalak ere bai. Mundu ezezagun bat da eta baditugu musikari edo musikan dabiltzanak edo dantzetan edo baina hortaz aparte ere, entzule gisa ere
aportazioa edo jaso dutena nik uste dut oso handi izan dela eta beraiek oso harrituak ere gelditu direla jaso duten proiekzio guztiagatik, ez? Babes bat badaukatelako, eurila makiatzearen... Normalean, aste batean edo 15 egunetan egiten da diska bat, baina zuzenekoa normalki ordu batekoa da. Ordu bat eta terdi, edo 3 ordura orden, baina ordu horretan eman behar duzu dena. Hor eman behar duzu daukazun guztia eta eskaini behar duzu hor dena, ez? Nik esango nuke hori dela musikaren sentsaziorik politena, ez? Zuk egiten duzuna eta publikoak hartzen duenaren feedback horretan, hartu eman horretan, magia gertatzen da, ez? Eta badire egunak eszenatokian, zerua ukitzen alduzula. Eskerrik asko!